Venga, tokatzen zaigu burua. Buruarekin jarraitzeko, bai, beko parte hau bete behar dugu, vale? Eta gero, egin behar dugu menzio zer hau batzeko. Venga, beteko dugu beko parte, hortarako jarraituko dugu retopoarekin. Vale. Polipentarekin, egingo dugu erdirantza. Marka bat, super astiro jongo da, por cierto. Eta hemen ideia ona litzateke simetria kentzea. Eskatarina hau jongo dalako. Bueno, egin beharran dana erdira, lehenengo ideia ona da eukitzea hemen, buelta oso ematen dauen erastuntxu bat. Orduan, holako zer behitxu. Bueno, hau astiro egidoa. Engot parte bat bakarrik, eta beste engot hau. Osa, klik egiten dozun bakoitzean, juten da super astiro. Egingo dugu bat. Hartukot modelu hau, eta kenduko diot parte bat. Kenduko dugu parte bat, hartuko dugu zatitxu bat, hau adibidez. Bai? Eta egingo dugu P, selection. Eta honekin geratuko gara bakarrik, bale? Egingo dugu, retopo flow, active. Espero dut honekin harinago joatea. Ez da izango flipantea, baina pizkat harinago jungo da. Vale, hobeto. Mierda, esaino hobeto. Bueno, jarraituko dugu. Horrela, buelta guztia emoten. Pazientziagaz. Vale. Eta bien daukagula hau, batuko dugu ja esternocleidomastoidoagaz. Olantxe. Ez da erraza, Vale. A ver, hemen zer gertatzen da. Hemen amaitzen da, bale, ez que ez nuen ondik usten. Hau, botatzen dugu gorantza. Horantxe. Eta ez que ez dakit non dagoen. A ver. Vale. Hori da. Hau, honekin jungo zan. Hemendik. Soleku estua da lan egiteko. Eske hauek ez daude behar diren tokian.
behar dut, igual borratu behar ditut bi horiek, Eta egonaz. Jarraituko dut. Vale. Orain bai. Hau jarraituko dago hemendik. Hau hemendik. Orain bai. Hone jarraituko dago hemendik. Claro, behar du hemen mosketa bat jarraitu alizateko. Egingo dugu alo bruto. Bai, gero ikusiko dugu. Zelan bateko dugun hori, gero ikusiko dugu. Vale, hau hemendik doa. Hau hemendik. Bai, hemen gutxi gora markatu dugu lo que es parte hau, bueno, pues garbi egotea. Bakit engon dauka dala hor, hori konponduko gero hau. Hau hemendik. Vale. Vale. Me relax bat egingo dugu. Vale. Eta, bueno, edge loop bat hemen batzeko hauek. Beste edge loop bat hemen batzeko hauek, eta me parece que la he liado. Ez. Horrela onda. Vale, eta hemen tweak pizkatxu bat. Nik uste dut gutxi gora bera badaukagula, bale? Ai, koño, atzeko parte. Vale, hemen eko parte batzuk ez ditugunak ikusten. Borratuko ditugu ostabere. Hau, parte hau sartuta dago larregi. Ez dakizegatik. Borratuko dugu. Eta jongo gara ikustera. Vale, orain bai, batuko dugu hau. Hau horrela. Jo, belarria ere atzean dakagu, me cago en la leche. Belarria ere konpondu behar dugu, así que atera behar gara hemendik. Eta munduko pazientzia guztiagaz. Hau borratu.
Ez dakit ze hostia indian. Puntu egiten ari naz, baina ez da inora. Ez du hundirik egiten, bale. Bueno, pues hau konpontuko dugu a lo bruto. Lehenengo batuko eta bestearekin. Hau honekin, kendu displace guztiak, mesedez. Vale, hau batu, Ctrl J. Eta puntu guztiak hartu. A, merge by distance. Eta by distance hau txikia izan behar du, Horan teorian orain, smooth. Eta sartzen badugu subdivision bat. Danando dagoela, txekeatu. Vale, jarrituko dugu parte horrekin. Igual lehenengo batuko dugu hau. Vale, konduko diot hau. Hau honekin F. Eta hemen mosketak sartuko ditugu. Ctrl R, pilo bat hemen, beste bat hemen. Eta lehen egin dezakegu F hau honegaz. F hau honegaz. Beste mosketa bat. Eta hemen F egin. Bai? Zarizu ondo egiten, mugidu, eskatxu bat. Mitxeno aioti. Vale, hortxe akabu, gutxi gora bera. Vale, gero konpontuko dugu beto. Hortxe, vale? Hori konpontu beharko dugu, porque hau esternokleidomastoideo hau asko dago, oso sartuta dago albo baten. Horrela, hobeto. Ja, eta hemen ere oso bestia dago. Batuko dugu horatzean gero, bale?